Julen Maceira naiz eta bideo honetan Karmele Jaioren amanezkoak liburuari buruz hitz egingo dut. Eleberri horren protagonista Nerea da. Lewis izeneko senarra eta Maialen izeneko alaba dauka. Bere ama Luisa ospitalean dago eta honen ondorioz oso estresatuta bizi da Nerea. Bere ama ospitalean dagoenetik berarekin izan dituen gertakizunak gogoratzen ari da eta bere amak bizitako historioen berri izan da. Niri liburu hau asko gustatu zait lantzen duen gaia oso garrantzitsua eta arruta iruditu zaidalako. Eta Nereak izan duen erreakzioarekin identifikatuta sentitu naizelako. Gehien gustatu zaidana flashbackak dira. Oso landutak daudela iruditzen zaidalako eta oso garrantzitsuak dira liburu osoa ulertzeko. Horregaitik asko gustatu zait eta espero dut zuei ere gustatzea. Agur.